Horrela esan da, hitza bera, o titulua, edo marka bera, ederra du izena, Amarenak. Hori esan da nik uste deia gauza asko, ulertu daitezkela. Amarenak moda jasangarrirako enpresa bat da, duela 4 urte sortu zena gaina crowdfunding baten bitartez. Eta, esan behar da, kanpaina oso arrakastatxo izan zela, eta, horrek ere eraman gaituela gero, beste 4 urte interesgarri, izatera eta gauza asko sortzera. Moda eta diseinuaren bidez, euskal kultura eta ondarea berreskuratzeko helburua du, batez ere Amarenak, eta traola janzteko istorioak sortu zuen. Oso ederra iruditzen zai, janzteko istorioak. Eta batez ere kaiku jaka bat, sortu zuelako Amarenak, eta atzean dagoen batez ere Oiane Pardok diseinatu zuen. Eta horren bitartez, ari atiraka, beste proiektu eder asko ere izango ditugu hizpide. Baina arropa soilik ez esan dugun bezala, gure lurraldearen historia da, gure egunerokoan organikoki gainea txertatzen dena. Eta horrengo honetan ere, crowdfunding kanpaina bat, egin behar du, zer eta, kantauriko emakumeek zeramatzaten erdiaroko burukoen historioa kontatzeko ahaleginetan irikitzen den bide berri bati ekiteko. Oiane Pardo, formazioz arkitekta dena eta bokazioz gure kulturaren bultzatzailea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze poza ematen didan zuen benegoteak? Ja, niri baita ere, benegotea, superposik nago. Badakizu Oianek zer erabiltzen duen? Jasangarriak. Eun. Ui, barkatu hau zan. Oso ona. Hoi izan da, konexio potenten arituko... Orain arteko onena. Ez da egitxetik prestauta zekan edo ez, baina ez, ondo, berria da, bale, oso ondo. Gaur 100. saioa dugulako, entzule, orain konektatu balin mazara, gaur 100. bigarren kafea, 200. kafea hartzen ari gara, zuekin, eta noski, Oianerekin ere, moda antropologikoa zere hitz egingo dugun horri batean, ez? Hori da. Badago hor antropologiatik asko. Asko dago, historiatik, antropologiatik. Oiane, nola sortu zenuen Amarenak? Ze historio oso polita dago guzti horren atzean. Bai, de hecho, izena hortik dator baita ere. Esan dezun bezala crowdfunding batekin sortu zen, baina hori baino lehen, ni esan dezun bezala baita ere arkitektura ikasi nun, eta arkitektu moduan nengon lanean kanpoaldean, eta, baneukan nire armairuan nire amonaren kaiku zahar bat, ez? Eta, munduan zehar nirekin eraman nun beti kaiku hori, eta olako batean, bere urteak zitun, eta pixkat xaharkituta zeon, eta aprobetxatu nun, etxerako bueltako bidai bat, beste berri bat erosteko. Orduan ikusi nun, saltzen etziala, edo ez behintzat ni nire amonaren kaiku hori bezalakoak, ez? Orduan erabaki nun, kaiku berri bat egitea, niretzat, nire kolore gustukoetan, eta, sin más. Eta gauza da, esan dertezan Txinan nengon lanean, eta neukan gogoak nolabait, hausan 2016 urtea, etxera bueltatzeko grina, ez? Zeren, bazirudien hemen egoera hobetzen zijoala arkitektoentzat behintzat, eta esan nun, egingo dudana aitzaki moduan behintzat da, kaiku modernoak egitea. Eta, hasieran aitzaki bat izan zana, crowdfunding honen bitartez azkenean, ikusi nun posible zala plazaratzea, jendeak ni bezala baita zeudela kaiku hoien bila, eta esan dezun bezala, crowdfundinga oso ondo batera zan, eta Amarenak sortu zan horrela. Azkenean ideia zan, nire izenak esaten duen bezala, gure ama eta amonek erabiltzen ohi zituzten jantziak berreskuratzea, modernizatzea eta berriro plazaratzea, modaren bitartez, ez? Baina oso ederra da, antropologo lanak ere nola baite ere egiten dituzula, historian zehar murgiltzen zara, ikusten duzu nun dauden konexioak edo deskonexioak, eta saiatzen zara berriz ere gurera ekartzen, orainera ekartzen. Nola izan dira 4 urte hauek, ze kaikutik hasi zinen, baina, proiektu desiente eduki dituzu esku artean?
Bai, ni azkenean zerbait oso polita ikusi nula batez ere crowdfunding kampaina hartan, izan zen, alde batetik, kaikua baino gehiago niri interesatzen zitzaidana zan kaiku hori horren atzetik zeon historioa, ez? Eta adibidez, Txinan ikusi nun zerbait edo, beste leku edo zein lekutan ikusi nun zerbait zan, arropak daukan gaitasuna historioa kontatzeko. Hau da, niri gustatzen zitzaidan nik kaiku hori edo beste dozein arropa jantzitan neukala, igual norbait gerturatzen zaizu eta esaten dizu, eta jakau nun erosiezu edo nungoa da. Eta hori ematen dizu zuri oina nolabait historio bat kontatzeko, ez? Osa, nire kasuan, nire kaikuaren historioa, Euskal Herriari buruzko historioa, itsasoarekiko harremana, eta, gustatzen zitzaidan lotura hori nolabait. Orduan pentsatu nun, azkenean ikertzen hasi nintzenean kaiku horren historia topatu nun Euskal Ondarean dauzkagula altxor pilo bat, batez ere oial munduan eta janskera munduan oso ezagunak dianak. Eta batez ere nik pentsatzen nuna, eske hau, honi buelta bat emanda, nik berriro jantziko nuke. Eta hola hasi zan, azkenean pentsatu nun, norbait egin behartzula lan hori, eta inork egiten ez zuenez, ni egingo nula. Nei pasazitzeiten oian eren kaiku batekin hau? Ni junitzen Donostiko Arima hotelera, eta derrepente ikusi nunan zintzilik zerbait, eta esan nuen, eta hotel batean, eta zer da? Eta galdetu nun, eta kontatu ziaten historia. Zer politas, nekien hori. Gainea oso toki berezietan ere saltzen duzu. Osea, zu zaintzen duzu, ni duela urte batzuk ezautzen dut oian, eta zaintzen du dena. Detaile txikiena ere. Beraz, adibidez, oraintxe bertan, Amarenak webgunea badago hor, baina hortaz gain, jendeak nun eskuratu ditzakez zure diseinuak? Web horriaren bitartez, baino baita ere fizikoki, de hecho, hor ezagutu ginean Maitena, Tabakalera eraikinean Kutxakultur, laugarren solairuan, bertan daukagu showroom bat, eta hor hitzorduarekin gerturatu daiteke edonor. Eta gero baita hartu dugu berri lokal bat baita egian, beste lankide batzuekin, eta gero baita, zenbait salmenta puntutan, orain ja Arima hotelean eta beste hoteletan ez, baino gauden egoeran gaudelako bakarrik, gero bueltatuko gea gauzak baretzen dianean, eta badibidez hemen Tolosan baita, leheno geundela GKO Galerin baita badaude, Donostian, zenbait leku ezberdinetan. Oso bereziak dira pieza batzuk zuk esan dezuna, hori. Ikusten dituzu eta atentzioa deitzen zaitu. Zerbait dago, beraien diseinuan, zerbait, ez dakit, izango da akaso, ez, badagoela hor oihartzun bat, denoi, ez, berpizten zaigula tripetan edo horrelako gauzak ikusten ditugunean gauzak edo zuri hori pasatzen zaizu, ezta? Hori denborarekin ikusi dudan zerbait da, eta oso polita iruditzen zaitzenen, adibidez, jende asko esaten du, baino, hain tradiziozko gauzekin lan egiteak, gero igual kanpora jutentzea, eta jendeak arraro ikusten du, eta justo aurkakoa, nik deskubritu dudan zerbait da, gure tradizioan oinarritzen zeanean, azkenean mundu osoan, baina mundu osoan esan nahi dut Japonian baita ere, azkenean hor dago zerbait, azaldu ezin daitekena, baina nolabait aman komuna dela. Eta bapatean, gertatu zait, igual Japoniako pertsona bat etorri, eta esan, zerbait dauka nerea gogoratzen nauena, ez? Eta azkenean tradizioa dauka, uste, oteizak esatzen zula, como que lo local es universal. Gauza hori dauka, nolabait danok lotzen gaituna, eta hori oso polita iruditzen zait. Bai, batez ere, saretu egiten gaituelako, ez? Saretzen du etxe barrura begira eta kanpora begira ere, zu hori beste toki batzuetan bizitzen egon zeran moduan ondotxo dakizu. Komentatu dugu, Euskal Emakumeek erdi aroan jantzen zituzen buruko proiektu berria hortxe dagoela, burukoak da, ez da? Izena du. Konta eguzu, zertan datza hori? Bai, justu nengon hori, buru belarri entzuten miren zuen ni baino lehenago, zeren justo berak aipatu duen historiarekin guztiz lotura dauka, ez? Azkenean, nik burukoak proiektua ezagutu nun, zeren Elkano
fundazioarekin baita nago elkarlanean, eta hasi nintzen nolabait, garai hartako orain dela 500 urteko euskal janskera ikertzen pixka bat. Eta, ikerketa horretan, batean topatu nituen irudi horiek garai hartako euskal emakumeek eramaten zituzten buruko horiek, falikoak eta geratu nintzen txoratuta. Zeren, karo, danok, ez dakitzuek, baina nik Mari Domingiko irudi hori nukan, baina ez nekin ez da nundik zetorren, zezen nahi zeukan, eta hortan hasi nintzen, pixkat ikertzen eta begiratzen, eta irudi gehiago bilatzen. Eta hola topatu nun, hori azkenean, leno Mirenek aipatu duen bezala, hauek zian ez bakarrik euskal emakumeek, baizik eta kantauri zonalde guzti hortan emakumeek eramaten zituzten burukoak. Eta berak, ez dakit Mirenek aipatu duen, baina gauza izan zen Elizak azkenean debekatu zitula, baina gauza anekdotikoa edo da azkenean garai hartan Elizak derrigortzen zuela emakumeek eraman behar zutela burua estalia. Orduan, azkenean, kristau lurralde guztitan emakumeek nolabait estali behar zuten burua, eta hau izan zen euskal emakumeek bilatu zuten era. Eta mendez mende eta urtez urte, nolabait exageratzen eta forma horiek hartzen aitzian, bai dagia hor daudela teoria asko eta oso informazio gutxi, zeren badaude jendea esaten zula, eramaten zutela, formak ziala nolabait eguneroko bizitzako objektuetan inspiratuta, edo orografian, batzuk esaten zuten zala nolabait jatorriko herria aipatzeko edo erakusteko, askok zian oso falikoak, baina justo Pierre de Lancre izan zen, berari esaten diote, berak izan zela nolabait esan nahi hori eman ziona, berez ez omentzun esan nahi bere interpretazio hori da. Eta horri izan zela itzakia, azkenean, 3 mende geroago, Eliza berak debekatzeko, eta emakume hauei esateko aizue zintzeate Elizara jun pinta hauekin, zeren, gero, baizeon baita oso esaldi on bat esaten zula, karo, emakumeek pasatzen duzue denbora asko zuen burua paitzen, eta gero etxean, eta familia, ez diezue nahiko kasu egiten, orduan ezin dezue hainbeste denbora. Hori pasatzen. Nolakoak zeaten, Zer gauza okurritu zaizkigun, badaukezu gaitasuna gaiztu izateko eta gauzak egiteko. Bai. Zizatezun fari hondiak, Fari hondiak esatezun. Fari hondiak esatezun, Eta adibidez, Donostiako San Telmo Museoak Valentziagari eskaera egin zion, 50. hamarkadan, zenbait erreprodukzio egiteko. Hau da, historian zehar egonda, aleginik edo horren inguruan, berriz ere hori berreskuratzeko. Bai, azkenean niri, zerbait txunditu ninduna zan, justo hori, dala jantzi bat oso deigarria, zeren oso deigarria da, baina gainera, behintzat 3 mendez itzantzala euskal emakumeen ezaugarri bat. Eta batean gaur egun ia inork ez dula ezagutzen, eta igual ezagutzen dugu, baina ez dakigu oso ondo nundik zetorren, segaraikoa dan, adibidez Mari Domingi bera guztiz deskontekstualizatuta dago, zeren berez da garai ezberdineko arropak nahaztuta, eta bai, justo San Telmo Museoan Donostian, badaude Valentziaga berak egindako erreprodukzio batzuk super polita gainera. Bai, oso interesgarria da, Juan Bixitan zebenetan merezi duela. Eta nik galdetu nahi dut, irratitik entzuten ari zaretenak, ez dut ikusten, baina streaming bidez ikusten izatenak agian bai, Oianeren kamiseta. Hori ez dut aipat. Bai, baina pixkat altxatu beharko, ez? I'm a Basque single woman. I'm a Basque from the 16th century. A ber, azalduko diguzu pixka bat. Ez dut tontatu. Claro. Baina hau daukal lotura, gauza, historio berdinakin, da burukoak proiektuaren parte, de hecho. Gauza da, ipatu dut Elizak esaten zula, garai hartan emakumeek, jun behartziala burua estaliarekin. Baina, hau egiten zuten buruko hauek eramaten zituzten eskondu eta gero. Osea, eskondutak zeudenean edo alardunak bazian baita ere. Zer gertatzen zen? Hori, eskondu arte, eraman behar zutela, hilea motz-motza. Eta hor, bai aurkitu dut Biblian beran aipatzen dula, ezin baldin badezue burua estali,
moztu zazue ia, baino baita esaten omen dute garai hartan azkenean, zian garbitzen gu bezala, izurriteak zirela, eta antza danez hemen emakumek eramaten zutela, ia motz-motzik. Gaur egun oraindik gelditu da hori pixka bat, ez da? Bada hemen Euskal Herrian itxura bat, emakumeek adin batetik aurrea batez ere, ez? Oso hile motxara mateko joera, kolorinetakoa gainera, eta oso modernoa. Bai, eta hau, leheno aipatu duan bezala, berdin gertatu zitzen. Batean ikusi nituen irudi horiek, eske gainera zian emakume super eleganteak, gaien soinekoak, ez da zer, eta, hemen kamisetan ikusten den bezala, eta ia motz-motza, eta, eskenean iruditzen zitzaizkian, hain irudi modernoak, eta ez ezagunak aldi berean, eskenean pentsatu genuen amarenaken bitartez hau plazaratu behar genula, eta ezagutarazi nula. Zu beste kamisetak... Bai, eske, de hecho... Estilo berdinekoak, baina irudi desberdinak. De hecho, crowdfundingarekin egiten nahi geana da justo hori. Azkenean, ez dut esan nahi ikerketa bat egin dudala, zen, ni baino lehenago askok ikertu dute tema hau, baino bai egin dudana da garai hartako irudien errekopilazio bat. Orduan, errekopilatu ditut ja 200 irudi baino gehiago, eta crowdfundingaren bitartez nahi deguna da, jendeak aukera hori egitea. Orduan, jendeak aukeratzea zein irudi egingo ditugu gero kamisetetan plasmatu nolabait. Beida. Amarenak.comen eta crowdfunding honetan parte hartzeko nola egin behar da? Jendeak nola izan daiteke guzti honen parte? Adibidez, webgunean sartzen baldin badira, zuzenean dago irudi bat, non ateatzen naiz ni, de hecho, buruko batekin, eta hor klikatu eskero, ja zuzenean jutentzea crowdfunding kanpainara, eta hor daude, errekonpentsa ezberdinak. De hecho, dago bat berria jarri deguna, barne dituna Santelmo Museorako sarrera bikoitzak, zeren baita dia proiektuaren babesleak, eta, azkenean aukeratu dezakete errekonpentsa bat edo sari bat, eta horren arabera nola, ja gainera kanpaina aurrera atera da, zeren ja minimal lortu dugu, 9.300 piko, ja. Bai, oso Bai, ja, minimoa lortu dugu, osea, ja, konfirmatuta dago proiektu aurrera joango dela, eta aukeratzea nahi duten saria, eta ja horrekin, aukeratu dezakete edo parte hartu bosketa hortan, irudiak aukeratzeko, eta, segun zer aukeratzen duten, kamiseta bera, laminak, baita zenbait zozketak egiten ditugu, eta minimo, beren izena ateako da, etiketetan eta katalogoan. Eta izenagatik ez bada ere, hainbeste esaten dugu gure Euskal Herria maite dugula, hau bestera bat da, ez? Gure parte den zerbait berreskuratzeko. Ni tristen hau. Zeba? Ze pasatzen zizu? Ez dizutelakoin jarriko berriro, lozei? Sartu naiz web horrian, eta nik nahi nun lamia soinekoa. Eta agortuta dago. Eta orain hasi bartzea eskatzen, aurpegin jartzen. Agortuta dago. Igual egingo dizu besteen bat, aurrerago begira. Bueno, Jane, plazer bat izan da. Akaso, begira, guztia hoia burutzen dezunean, etor zaitezke berriro ere, eta kasu horretan igual ikusi, kapela bakoitza edo buruko bakoitza zertarako edo ze esan nahi zegoen atzean kontatzeko, eta Euskal Herri guztiak ere jakin dezala, ez? Pentsatu jan hemen oso bigarren buelta zaleak garela. Horregatik izena dugu bigarren kafea. Bigarren kafea, etorri. Gaur hartu duzu lehena. Ez izan bi alditan, orduan, Bai, bi bider esango dizugu, bigarren kafea hartzera etorri, bigarren ez. Hori da.